Atzerriko hizkuntzako aipamenean norberaren autu pertsonalen inguruan aritzen ga, hizkuntzekiko eta kulturekiko. Norberaren eta familiaren istorioak arakatzen ditugu, ulertzeko nola eraiki dugun gure identitatea. Gure ikasleei hizkuntzekin eta kulturekin lotutako erronkak proposatzen dizkiegu, eta honetaz gain, linguistikoki eta kulturalki egokiak diren praktikak diseinatzeko marko teorikoa ezagutzen dugu, ondoren eskoletara joan eta praktikan jartzeko. Gure ezaugarririk nagusiena akaso da aniztasuna, eskolan dugun aniztasuna, zentzu guztietan, bai heziketa premien aldetik, baita ere nazionalitate, jatorri eta bar. Gaur egun umeak egia esan oso uneko altu batean jaiotakoak dira Euskal Herrian, baina gurasoen ehuneko oso altu bat beste herrialde batzuetan jaiotakoa da. Egia esan euskara etxetik dakartzaten umeak gutxi dira. Bai igual auzoko gurasoak direnak eta euskaldundu dira batean, baina egia da etxeko hizkuntza euskara gaur egun ez dugula ikaslerik. Orduan euskara ikastetxean ikasi behar dute. Erronkak badaude, hizkuntza aldetik, kultura aldetik, ohituren aldetik, ez? Familiekin egin beharreko lana, apur bat ikuspuntu horretatik ez hizkuntza guztiak aberatsak dira eta mantendu horretan ez, etxean mesedez mantendu etxeko hizkuntza, ama hizkuntza, zuek erreferenteak zarete, horren referenteak eta erreferentzien garrantzien inguruan ez, apur bat. Batzuk beldurra edo kezka horren inguruan ez, ahalik eta azkarren komunikatzeko hizkuntza garatzeko nahian eskaintzen dieten erreferentziak ez dira aberatzenak, saiatzen dira beste hizkuntzetan aritzen. Arazo handixena da komunikazio aldetik. Azkenean hizkuntza pila bat dauzkagu gela barruan. Momentu honetan aurrezkuntzako 5 urteko gelan etorkina die 100%. Beraz, umiekin ahozkotasun hori bultzatzeaz gain, gero familiekin harremana nahiko zaila egiten da. Hizkuntzaz gain, eurak dauzkaten motxilak, ez? Lehentasunak oso desberdinak die, gure gizarteko familienak eta familia hauenak. Gero egia da, badirela oso ume, edozein gauza egiten dozula, dana da ongi etorria, familien konfiantza irabazten dozunean bai, da eskerrona da pasada bat. Beraz, guk uste dugu atzerriko hizkuntzako irakaslaren lana ingelesa irakastea baino askoz haratago doala. Ez alda euskara eta euskal kultura bihurtu atzerriko hizkuntza testuinguru askotan. Ez alditugu inoiz baino atzerriko hizkuntza gehiago gure eskoletan, komunitateetan eta herrietan. Galdera hauek eta hainbat gehiago saiatzen gara erantzuten atzerriko hizkuntzako aipamenean.